Lehen gizakiei buruzko istorio bada, eta urtarrilan hasi nintzen idazten, horren inguruan enekin oso ongi nola enfokatu, baina nahi nuena zen pixka bat lehen gizakiei buruzko istorioan beraien ohiturak edo beraien bizimodua islatu nolabait, ez? Ikastetxeei begira ere bai, 6-7 urtekoentzat. Eta bisontea protagonista hartuta, lehen gizaki batzuk eizera joango dira. Eta bueno, beti ez zaie ongi aterako, eta hortxe ibiltzen dira liburuan zehar eiza egin nahian, eta hori, ez dakigu topatuko duten ala ez, bisontea, baina hori da pixka bat liburuak jasotzen duena. Eta emanaldietan berdina pasatzen da, baina kantuak eta betiko kantaken esentzia hori dago, ez, abestiak eta dantzak daudelako. Atarrabian urriaren 26an izan duzen. Harrera ona, lan handia eginda eta uste dute hori ikusten dela, ez? Aktoren aldetik, gidoilaria izan dugu ere bai, orduan dena oso zainduta dago eta uste dut jendeak hori ikusi duela eta somatu dela eta Gabonetako emanaldietan hasteko gogoekin gaude, egia esan. Hiriburutan egingo ditugu emanaldiak, abenduaren 23an Bilbon, Euskaldunan, abenduaren 20 Gasteizen, 26an, Mendizorrotzan, 28an eta 29an Donostian izango gara, Victoria Eugenian, eta 30an Baluarten Iruñean. Horiek izango dira pixka bat gure kontzertu erraldoiak eta erraldoiekin lagunduta.